Egun on danoi, iritsi da azkenekoa. Hemen transparentzia hauetan bakarrik komentauko den nire trajektoria, baina jakin dezazuen ekarrieten posterrean hitzen gotela konputazio kuantikoan inguruan eta nahiko nituzke bi hitz egin horren inguruan. Esaten danen konputazio kuantikoa badirudi Matrixen gaudela, ezta? Jakin dezazuen gaur egun errealitate bat dela, hemendik kilometro gutxita Donostin eraikitzen ordenagailu kuantiko bat, egongo dela martxan ja datorren urtean. Eta, horixe, gaur egun gobernuek interes handia dute, badakigu potentzia handiko ordenagailuak izango diala eta gertaliteke gaur egungo zibersegurtasuna mehatxupean egotea. Hori izan da, pixkat goazen ere trajektoria ikustea, modu kronologikoan komentatuko dut. Ibarran jaioa, 31 urte, fizikaria, eta gaur egunago Mondragon Unibertsitatean irakasle ikertzaile lanetan. Orduan, nola aiatu nahi zona? Ni ingenieri familia batetik nator, eta orduan batxilergoan erabaki behar izan nuenean noski, aukeratu nituen ikasgai teknikoak, fisika, matematikak eta marrazketa. Baina egia da, baldin bazete ikasten fisika batxilergoan ikusiko zen duten fisika modernoko asuntoa ikusten diala, efektu fotoelektrikoa, efektu erlatibistak, efektu kuantikoak eta horrelako gauzak, eta nuen nik kuriositatea gauza horiek ikasteko, ez? Eta orduan, lauan aietatik bakarra, fisika ikasten. Orduan, fisika ikasi nuen Euskal Herriko Unibertsitatean, 4 urte, hemen Leioan, eta, espezializazioa egin nuen egoera solidoaren fizikan. Izen honek ez dio merito egiten gaiari, oso izen aspergarria da, baina benetan aztertzen dira efektu kuantikoak materialetan. Eta gero, pixkate horretan jarraitzeko, nanozientzia masterra egin nuen, materialen propietateak aztertzeko nanoegituran. Besterik gabe esateko, zalantzan baldin bazaudete ingenieritza baten artean edo fisika baten artean, jakin dezazuen interesa baldin badezue efektu berezi horietan, ez? Efektu erlatibistak, efektu kuantikoak, efektu fotoelektrikoak eta horrelako gauzak, nik uste dut fisikako gradua aukera paregabea dela horretarako, eta gainera ingenieritza batekin konparatuta nik ez nuke esango asko zailagoa denik, esango nuke zailtasun maila antzekoa dela. Orduan, zertan ibili nintzen ni gero, ikasle garaian aukera izan nuen Donostin, dauden zentro ezberdinetan praktikak egiteko. 3. mailan nengoenean egon nintzen materialen fizika zentroan Donostin, eta bertan, udarako lantxoa izan zen, bertan adibide batzuk izateko zuek, egin nuen lan hutsa handiko ingurunean, horko kanpai horietan, barruan gainazalen fizika egiten da. Eta, kuriositate bezala, jakin dezazuen, kanpai horietan dagoen hutsa, el vacío, dela gutxi gora bera lurra eta Marte artean dagoen espazioan dagoen hutsaren antzeko zerbait. Benetan hor barruan ez dago ezer. Hori adibide bat, beste adibide izango litzake hemen eskuinekoan, non kasu honetan aztertu nituen grafenoan, badakizue grafenoa dela bidimentsiotako material oso fina, eta bertan edatzen diren uhin elektromagnetikoak. Zuek izateko, ideia bat zein gauza alditu zuen aztertu, ingenieritza edo fisika ikasten baldin badituzue. Eta, praktika hauek egin eta gero, erabaki nuen ikerkuntzan jarraitu nahi nuela, eta orduan, doktoretza tesia egin nuen, materialen zientzian, bertan aztertu nituen materialen propietate vibrazionalak, efektu kuantikoak kontuan izanik, perspektiba teoriko batetik, beti ere ordenagailu aurrean, horretik irudikatzen dut hemen Donostiko superordenagailua. Eta, gaur egun arte, tesia bukatu nuenean egon nintzen urtebete enpresa batean software lanetan, eta gero aplikatu nuen Mondragon Unibertsitateko plaza batera, eta bertan damakizkit, hau izango da 4. urtea. Lan ezberdinak eginez, ikasgai ezberdinak erakusten ditut, matematikak, fisika kuantikoa, egoera solidoaren fisika, eta ikerkuntza, leheno komentatu duten bezala, gaur egun nabil konputazio kuantikoan sartuta, eta hori, baina ez dut spoilerrek egingo, baina kuriositate baldin baduzue, pasa posterretikan eta komentatuko dugu.